Liburuak nahi izan dut autonomia ematea jendeari. Ta hau bada higienisten gatik ikasi nun gauz bat, Eneko Landaburu, Carmelo Bizkarra, beraiek osasunan autogestioa egin ahal izatea planteatzen zuten. Orduan, hori bada norberak bere buruari entzuten jakitea, ikustea ze behar ditun, ikustea ze puntua hol ditun, eta ikustea hori nola berak, bere kabuz, egin dezaken horren hori hobetzean alde ez. Bueno, hori bat, eta gero, larrialdi egoerak ditugunean, ba, dala sukarra, ditugula gaixoaldiak, ba, hor baliabideak eukitzea. Nire gauza etereoak etxaizkit gustatzen. Hemen irakurtzen detenean, ba, hormonentzat ona da, ni urduri jartzen naiz horrekin. Osea, ze hormona, zeinenak, zenba denboran, ez? Niretzako zehaztasun maila handia behar du horrek. Orduan, liburuan saiatu naiz ematen baliabideak, baino importantea da segurtasuna, importantea da eraginkortasuna, eta importantea da kalitatea. Orduan, hor, ba, marketing berdea ere badago, eh? Horren biktima gea oso nabarmen. Eta sortarazten dizkigute beharrak, eta ez gea jabetzen, ba, hainbat eta hainbat idea suplementuak hartzen, eta berez ez dute beharrik. Inork ez die, esan, analitika bat inbeharko luketela ikusteko lehenengo ea gabezia badaukaten, gero suplementatzeko, ez? Eta suplementu hori ia beti elikagaietatik dator, edo sendabelarretatik. Orduan, zergatik ez ikuspegi kritiko bat garatu eta ikusi guk zertaraino gure autonomia eduki dezakegun. Eta noski mundu guztiak ez du nahiko hau, eh? Hau azkenean bizi estilo bada, baina nahi duenari ba, baliabideak eman. Eta hor ikusten baldin bada, ba, berak segurtasun hartzen duela buru jabetza. Nik emakumean ikuspegitik ere egin dut hau liburu hau parte handi batean. Ba, guretzat baliabideak emateko, guk ez dugu zertan, ba, gure hilekoan inguruan edo gure bizitzan zehar ditugun etapa ezberdinetan, ez dugu zertan dependentzia hori aukera bakar bezala hartu, ez? Euki behar ditugu beste aukera batzuk ere.